iruditzen zaigu argi dela, ba, politikoki trebatuta eta aditua den jendarte bat askoz indartsuagoa dela, askoz zailago manipulatzen dela, eta horregatik halako jarduera batzuk abian jarri nahi ditugu, eta horietariko bat izanen da neguko unibertsitatea. Tarte horiek behar beharrezkoa izaten dira, gogota egitea, zein den gure papera munduan, ba, munduan martxan dauden paradigma berrien aurrean nola kokatzen dugun gure burua. Argi dago ezin dela beste toki bateko praktika politikoa hartu eta kopiatu, baina beti ikasten da beste esperientzietatik. Pentsatu dugu, munduan aldaketa asko gertatzen ari diren honetan, importantea zela Euskal Herriak zer galdera horri erantzutea. Hombre, nik uste dut, denok ikusten degula, ez da guk esaten duguna, panorama nahiko mugitua dagola, ez? Momentu honetan, segurazki azken hamarkadotan, kasi-kasi toten bezala harturiko hainbat gauza, nolabait, bai ezkerraren ikuspuntutik, bai Europako irakuntzaren ikuspuntutik, zer esanik ez ere edo sozioekonomikoan ikuspuntutik, baita estatuaren eredoan ingurutik, hainbat totem erortzear ari dire, ez? Eta gu pentsatzen dugu, hortako beharrezkoa izaten dela, gogoeta bat egitea, sakontzea, nolabait paradigma berri horien bilaketan, eta horretik egin dugu gogoeta hori, ez? Pentsatzen dugu, aldaketa datorrela esaten dugunean, prestatu behar dugula gure burua baitare, aldaketak ekartzen dituen erronkei erantzuteko. Batez ere luzera pentsatzeko, horretarako egin dugu. Iruditzen zaigu, bazter guztietan bezala Euskal Herrian ere egunerokoak izugarrizko menpekotasuna ekartzen duela, erronkak asko dira, erronka zorrotzak, erronka handiak, eta horrek izugarrizko tirania ekartzen du batzutan, ez? Nik uste lehenik eta egin begiratu behar dugula zeintzu diren gure ezaugarri nagusiak, ez? Eta gu estaturik gabeko herri bagara, eta era berean bagara ere bai nazio askapen mugimendu bat, eta ezker mugimendu bat. Orduan beti ere kanpora begiratzen dugunean gure ezaugarri berdintsuak dauzkaten eragileak aztertzen saiatzen gara. Orduan orain arte parte hartu duten kanpoko lagunek, etorri dira bai Kataluniatik, Galiziatik, orain datorkigu beste kide bat Greziatik, Siriza alderditik, eta etorri zaigu ere bai Alemaniatik Raúl Selig, idazlea eta akademiko ezkertiarra. Hain galdera zabala izanik pentsatu genuen hobezela nolabait azpi galderetan edo galderen bidez norabidetzea. Eta horregatik hiru ziklotan antolatu dugu neguko unibertsitatea. Lehenbizikoan batez ere Espainiar estatuan dagoen krisialdiari begira jarri ginen, eta hori egiteko Kataluniatik eta Galiziatik lagun bana etorri ziren hausnarketa honetan parte hartzeko. Bigarrenean ezkerra eta askapen mugimenduan egoraz ari gara, eta horre ere Venezuelako konsularen presentzia izanen dugu, eta izan dugu jada, Alemaniatik etorri zaigu oso ongi, Euskal Herria oso ongi ezagutzen duen Raúl Selig, eta Greziatik ere etorriko zaigu Herrikos Finalis, hau Sirizako komite zentraleko kidea. Eta beste lagunekin batera pentsatu nahi dugu, aztertu nahi dugu, hausnartu nahi dugu zer gertatzen nahi den munduan, ezkerran, batez ere Ego Ameriketan eta bereziki Europan, eta iruditzen zaigu hori ere Grezian gertatzen nahi dena, euroarekin gertatzen nahi dena, azken finean neoliberalismoarekin gertatzen nahi den guztia aintzat hartuta, oso hausnarketa beharrezkoa dela ere Euskal Herriaren ikuspegitik. Nik uste dut, Euskal Herritar guztiok egon garela azken hilabeteotan bereziki bai Eskoziari, bai Kataluniari begira, ez, bertan zabaldu diren prozesu independentistei begira. Prozesu independentista horiek aurrera doaz, Eskozian egin zen referenduma, baina fase berri batean sartu dira, eta Katalunian itzordu importantea badaukate heldu den irailan, ez. Denontzako paradigma berri batzuk zabaltzen dute, Europako Batasunaren baitan lehenaldikoz planteatzen dalako erabakitzeko eskubidea, eta baita sezesio eskubidea finean, ez, independentzia edo estatu independentzia bilakatzeko aukera. Hori da finean guk aldarrikatzen dugula, eta normala da Euskal Herritikan ere bai begiratzearea, bai ikasteko, irakaspenak ateratzeko, bertan asmatu duten ikasteko, baita egindako hutsez asmatzeko, eta batez ere gure prozesua kokatzeko Europan eraikitzen ari diren parametro berri horietan. Bigarren zikloan gaude, hirugarrena Euskal Herriari begirako izanen da, eta orain arte behintzat nahiko arrakasta handia izan dugu. Gainera,
gainera parte hartze oso handia gondau da. Azaldu den jendea interesakin azaldu da, eta ekarpenak oso interesgarriak izan dira, beraz, orain arte bintzat oso pozik gaude. Herritarrak direla, ez? Agertoki bat edo bestea aldaraztea lortzen dutenak, eta Kataluniako kasuan argi geratu da gizarte zibila, jendartea, mugimendu soziala, mugimendu popularrak izan direla eta direla katalandar prozesua aurrera ematen ari direnak. Eta gurean ere bai, nahiko bagenu bai erabakitzeko eskubidearen alde, independentziaren alde, sozialismoaren alde, aurrera pausoak eman, aurrera pausu horiek etorri behar direla beti ere gehiengo baten, jendartearen gehiengo baten parte hartze eta aktibazioaren bitartez. Eta iruditzen zaigu trebakuntza politikoa, osnarketa politikoa oso beharrezkoa dela Euskal Herrian, zubiak egin behar direla ere, zubiak eraiki behar dira. Alde batetik Euskal Herritarron artean, pentsamendu, epe luzeko pentsamendu honetan, baita ere Euskal Herria inguratuz nolabait munduan ematen ari diren aldaketa prozesuetan. Gu erakunde politiko bat garen einean, badaukagu proiektu bat Euskal Herriaren txat, proiektu hori alik eta modu hobekienean garatzen, saiatzen gara, eta begiratuko diogu kanpoan egiten diren gauzei, baina beti ere helburua da Euskal Herrian egin behar duguna inguruan hausnartzea eta eztabaidatzea. Zentzurtan ikuste horrek ematen dula nolabaiteko lasaitasun bat, eta ematen dugula sentsazio bat baitare indartsu garela, hau da, ez gaude bakarrak, ez gaude izolatua, ez gara bakarrak momentotan esan ez neorebelismo ekin bukatzea posiblea dela, garai batean agian bai, baina hain badaude beste batzuk, eta buru jabetza bide demokratikoak juteko bide horretan ere bai, baditugu lagunak, ez? Eta hori da, gutaz meditu nahi dugun, mezua, baditugu lagunak gure prozesu askatzaile, askatasun nazionala eta soziala lortzeko. Batetik, hausnarketa horretarako esparruak eskainiz. Egia esan, gu oso kezkatuta gaude menpekotasun batzuekin, batez ere egunerokotasun horrek ekartzen ditu menpekotasun horiekin, iruditzen zaigu tarteak bilatu behar direla bestela pentsatzeko, eta bestea beste erritmo berezi hori izan daiteke gure ekarpena. Uste dut, hausnarketa etengabea izan behar dela. Beti eduki behar dugula begi bat jarrita egiten dugun gure egunerokotasunean egiten ari garen lan hortan, baina beste begi batekin beti egon behar garela ikusten beste toki batzuetan gertatzen direnak. Guk ikusten dugu jendea kuriositate berezi batekin. Lehen esaten duen bezala gauza asko aldatzen ari direlako. Aipatu dugu segurazki burujabetzaren ardatza, baina eraldaketa sozialaren ardatzan ere bai gauza asko aldatzen ari dire. Nik uste dut Sirizak ez lortu duen garaipena Europako Batasunaren baitan, segurazki beste tabu batzuk puskatzeko aukera ekarriko dula. Aldatzeko hain arte ezagutzen duguna edo pairatzen dugun egoera, eta guretzako bai oso interesgarria da ikustea kanpoan egiten direnen bat gauza, jakiteko baitare gure bidea nondikan jun behar dula, ez? Guk argi duguna nola baiteko bi zangoen gainean egine dugula gure prozesua, bata da buru jabetzarena, hau da Euskal Estatua nahi dugu eraiki, eta horretarako behar ditugu adostasunak, adostasun demokratikoak, aliantzak herrian bertan, eta beste aldetikan eraldaketa soziala bat lortu nahi dugu. Konturatu gara beharrezkoa dela gauzak onela ez uztea, jarraipena eman behar zaio, irekitako osnarketari, eta beraz, deitu dugun eskola politikoa deitu dugun esparru horretan jarraituko dugu, orain arte maiganean jarri diren gaiekin, eta jada hasi gara pentsatzen hurrengo helduen urteko neguko unibertsitateaz bai. Beharrezko zat jotzen dugu, arrakasta izan du, jendearen erantzuna oso onuragarria izan da, eta beraz jada lanean gaude hurrengo antolatzeko.